Gaurkoan gure auzokide diren Espainiaratukoaz, bertoko ardoei buruz hitz egitera, eta noski, Italian kantatzen den bezala, edo Frantzian, edo beste edozein herrialdetan, ezinezkoa litzaiguke nazio oso bateko ardoetaz hain denbora entarte laburrean hitz egitea. Beraz, eta aprobetxatuaz egun hauetan mundu katoliko osoa Espainiara begira dagoela, bere aste santua dela eta gu geu ere ziurrenik tradizio handia, dena tira tradizioa, baina bintzat halako prozesio eta kontu eta saeta eta zea gehien dagoen elkargo autonomora eta konkretuki bertoko probintzi batera. Eta ziurrenik ere, nahiz eta sarrerako aste santuko kontu horiek jarri ditudan, ziurrenik ere Andalusi mailan ateoena eta liberalena eta errepublikarrena izango den probintzia da. Eta hori noski, Kadizeko 1812ko gorteetara joaten bagara, probintzio da, hori da, beste nolako dudarik gabe. Eta beraz, eta Kadizez hitz egin ezkero, eta ardoetaz hitz egin ezkero, Jerezeko ardoetaz hitz egin beharra daukagu, eta bertoko Palomino izeneko mahatxaz. Eta gaurkoan hori izango du hizpide, ez Malagaldeko eta legionariak eta heriotzaren kristo hori eta bere kontu eta gaita guztiak. Baizik eta, 3.000 urte baino gehiago duen kultura batera. Eta hori, Fenizia repertoan egon da, aspaldianik, Kadizeko hiribildua bera eta inguruan dituen herrixka eta herritxo guztiak. Marko Jerezez hitz egiterakoan, hiru munizipio edo hiru herri, hobeto esan da, eduki behar ditugu bereziki aztertzeko. Egia da Kadizeko probintzia guztien egiten direla ardoak, baina bereziki Sanlúcar de Barrameda, Jerez de la Frontera eta Puerto de Santa Maria. Horrek euskaldunok zein ongi ezagutzen dugu. Hiru horiek izango dira kategoria berezia dutena Kadizeko ardoetaz hitz egiten dugunean, eta batez ere Marko Jerez izeneko hori buruz hitz egiten dugunean. Ze hemen egiten diren ardoak mundu osoko beste ardoen oso ezberdina dira. Eta nahiz eta badauden antzekoak, egia da, hortxe alboan dugun zonalde horretan, mundu mailan ez duela parerik. Egiten dira ardoak direnak guzti zikuak direnak. Baina Jerezeko ardoak horretxegatik dinot guztiz ezberdina direla munduan egiten den ardo guztiekiko zikuak dira. Zikuak, ginebra bat ez da. Gainera, normalen pertsona batek Jerezeko mantanila bat, fino bat, dako bat eraten duenean, hori etzen zaio gogora. Brandi bat, edo whisky bat, holako kutsua daukalago. Eta hori, prestakuntzan izan dezake erlazioen bat, baina hori gehien bat azukrenik ez duelakoa. Guztiz zikuak diren ardoak dira. Eta askorik ez dutan lusatu nahi eta Marko Jerezeko kontuak eta oso korapilatxoak direnez, hasiko naiz, pixkanaka, azkenengo kata, Jerezeko kata horretan egin genituen ardoen birpasa egiten hasiko naiz, eta lehenengoa
manzanilla bat izan zen. Eta, bueno, hori imaginetan jarriko dizuet. Gainera ja, azten gara, manzanilla en rama pasada. Bueno, hemen badago oso printzipio errez bat. En rama jartzen duenean, horrek esan nahi du, orain dela urte terbiri urte modan jarritzen bezala, garagardotan, hasi ziren elagilak, badakizu hori, Heineken konglomeratoren barruan dagoela, atera zuen kanpaina berri bat, garardo berri batekin sin filtra jartzen zuela. Bueno, hori bera da enrama, manzanilletan eta enrama kontu hori, eta jerezetan ere enrama kontu hori ikusten badugu, esan nahi du ez dagoela filtraturik. Eta horrek esan nahi du, medio artifizialik eta ez direla labili, nola baitere, ardoa klarifikatzeko. Ardoari brillo hori emateko. Edo kristal sentsazio hori emateko. Eta, beraz, ditugula ardo batzuk direla opakoagoak. Beste misteririk ez dauka, onelako kontuek. Eta gero, enrama pasada hori, manzanilla normalean, badute, nire nahiz aditu, baina, badute kriantza. Hemengo ardo guztiak izango dute kriantza, eskok ezagutzen dugun kriantza, hori sartuko gara putxoa aurrerago, edo geroago, baina, manzanilla bat X denbora behar badu botellaratu baino lehenago, honek pixkatxo bat gehiago dauka. Ez da besterik. Bataren eta bestearen artean, plus bat kobratuko dizuete, eta beraz, manzanilla edo jerezeko kontuetan aditua espazarete, manzanilla normal bat, ohiko bat erosi, eta gura dastatu, esate dizuet, zeizue gustatuko. Ez baduzue probatu, zeizue gustatuko. Bueno, hoxe, hau argitza genolako kontuak, Salikornia. Salikornia tercera saca 2018. Tercera saca pekin izkara sartuko, baina, hauek esan dugu, Kadiz, Feniziarrak sortu zutela, orain dela 3.000 urte baino lehenago, eta kontuz gero, hauek berkatari bikainak dira, eta ikusi duzue, enrama, pasada, tercera saca, hiru adjetibo edo, hiru zaugarri berezi jarri dizkiote ja, prezioak gora joan dadin. Alakaxea dira gure kadiztarrak. Jende jatorra benetan, Neronek ere turretan eta izaten dituenean oso jatorrak izaten zian. Eta eskertiarra baita, esan beharra dago. Hoxe, manzanillak eta jerezak, hauekin ja sartuaz, esan barro du gauza bera direla. Esango genuke, ez da horrela, baina, ardo gazteena, ez dira gazteak ere, baina, gazte kontu hori utzi, baina izango dutela kolore horiek. Ardo txuri gazte baten koloreak. Palomino ez dut esan, palomino fino, baina palomino matx txuria da. Matx txuria da, oso laua, engadei batean gure Erriosaldeko biura zen bezala, eta gainera garraztasun handirik ez duena sortzen. Eta hori ondo datorki ardo hauek ez dutelako. Azidotasun hori, garraztasun hori garrantzi berezko ezaugarritzat hartuko eta ez dutelako ere beharko. Esan dezagun, eta gauza askotan sartzen ari naiz, Marko Jerezeko ardoak, beste ardoetan ez bezala, jipoitu egiten ditugula. Beste alde guztietan ardoak zaintzen ditugu, saiatzen gera, ez daitezela sartu eta ez daitezela hil eta ez daitezela propietatea galdu, hemen ez. Hemen jipoitu egingo ditugu, ardo hauek izaten ziren, aipatu dugu Fenizia, eta gerora ere, Kadizetik bertotik, milaka itxasuntzi joango ziren Ingalaterraldera ardo hauek, Sherry izeneko ardo hauek eramaten. Eta beraz, bide guzti horretan kaltetzen zirenez, halako baten esango zuen bate, kaltetzen badira bideen, atera daitezela kaltetuta, eta horrela guk ez dugu izango inolako erantzunkizunik, halako kontuetan.
Eta, bueno, hau bromatzeko bat, baina, bueno, egia da, Madeiran bezala, bideiatzeko direla, edo bere garaian bideiatzeko sortu ziren ardoak direla, eta hotxeradik ere, bizitik zuen guztia, kentzen genien gero, horrela, oksidazio kontu eta sari gara hitz egiten, eta horrela Inglaterrara hel zitezen, kalteturik eta beraz, euren zaporea Andaluzian, edo Kadizen, ura bazen, Inglaterran berdin izango zen. Egia da gero Inglaterran eta, normalean PX-arekin, Pedro Ximenez-arekin eta anazten dela, ardo goxoagoak lortzeko. Baina, printzipioz, horretxe dago kakoa. Eta hori bai, manzaniak eta jerezak, esan dugunez, berdinak dira. Eta gama guztian, badira gaztenak iruditenak, kolorez eta oso erakagarria dira, baina usainez baita, naizta, mako jerezeko ardo guztiek eta koinake usain hori izango duten, hori berezkoa dute, itzengo dugu, orentxe nolakoa diren bodegak, baina, bisualki erakagarrienak dira. Edo bintzat, ardo txuri baten, bat bezalakoa direnak. Gero ja, entzengo du amontilladoak eta olorosoak, hori jazten dira olako kolore kobrizo batzuk eta hartzen, marroierantza joaten, eta horiek ere oso kolorez eta oso erakagarria dira. Baina, ja badirute beste goza, badirute whisky bat edo olako konturen bat. Beraz, itxuraldetik eta ere oso aldendua daude beste ardo guztiekin konparatuta. Eta, ardo txuri baten itxura handiena dutenak, bi hauek dira, manzanilla eta jerez. Biak berdina dira, gertatzen dena manzanilla berez da, San Lucas de Barramerakoa, ura, itxasoaren albo-alboan dago, eta antza denez, bertoko bodegei, itxasoko, salinitate hori edo kresal hori heltzen zaie, eta, pizkatxo bat berizten ditu jerezeko ardoetatik. Eta orduan esan dugunez, hau fenitziarra direnez, denetik egiten dute negozioa. Baina manzanilla hitzak ere badoka beste zerikusi bat, jerezean oso ohikoa den karakteristika batik hori izango da kriantza biologikoa. Kriantza biologikoa adibidez, bere garaian ruedan eta egiten zen baita, eta gaur egunean ere juga Frantzia aldean eta Alpeetan, jugako departamentuan Alpeetan egiten jarraitzen da, kriantza biologikoa, baina, jerezen badoka berezitasun handia edo oso berezkoa dute, eta gainera hitz egingo dugu nola, jerezeko bodegetan kriaderas eta soleras izeneko beste kontutxu bat egiten duten, eta gehiago peristeko beste ardo guztietatik. Beraz, ikusten ari zarete, nahiko mundu bitxia dela jerezekoa, eta horretxegatik ere, naizta ardoari buruz asko jakin, gutxi dira jerezeko kontuetaz eta dakiten, mundu mailan dauden eta dakiten espertoak edo adituak. Horretxegatik, fenitzerrak ez dute ipatuko euren sekretua zeintzun diren. Eta esan ere, ez diote, inor gutxi esango diote. Así que, ojo, cuidado, hauek gitzik eta ez dute inori ematen eta. Euren sekretuak eurekin gordetzen dituzte. Hortan ere oso listua dira. Eta beraz, txapo, bravo, bravo, ta. Oso ondo egiten dutela, esan nahi dut, besterik ez. Eta zer da kriantza biologikoa? Guk ohikoan ardoa kupeletan sartzen dugunean saiatzen gara oxigenorik ez egotea. Izatea kupel estanko bat eta oxigenoa sartzekotan kupelaren edo kupelaren zuraren Frantziatik eta etortzen diren aritzoien poloetatik mikrooxigenazio bat egitea. Eta poiak edo kortxoa zentzu berbera dauka botelleratzen dugunean. Evoluzio hori jarraitzeko kupelatik ateratzen dugunean. Baina adibidez jerezen nolakorik eta ez da egiten. Zerabiltzen diren kupelak, hau da, botak, tamaina ezberdina izateaz aparte, dira kupelak
zaharra direnak ez dira aldatzen inoiz. Ez dira aldatzen inoiz, eta badakizu adibidez, beste ardo kontu guztietan eta normalean, kupelak ja, bosgarren erabiletatik eta gero, ja ez dutela askori balio, edo ez dutela esatarako balio, eta orduan aldatuz joan behar direla kupel parke osoa, kupel kopuru guztia, eta horiek, bodega handiak, pixkanaka joaten dira kupel horiek whisky egiten dutenei saltzen eta eurak berriak egiten edo erosten. Jeretzen ez. Horrelako gasturik eta Jerezeko bodegak ez dute. Eta egiten dutena da solera kontua. Eurik badute gero azalduko dugun sistema bat. Eta hemen kupelak apurtzen direnean saiatzen dira konpontzen, eta orduan konpondu ezin direnean orduntxe erosten dute berria. Baina hemen ez dute mikrooxigenaziorik bilatuko, ze gainera kupela bera laueren ardoa sartuko dute, baina gero geldituko da beste laurden bat oxigenoz beteta. Orduan, oxigeno horrek ardoarekiko superficie edo azalera gehiago izango du kontaktuan, eta ez da egongo mikrooxigenazio bat. Egongo da oxigenazio bat totala. Eta ardo hori kaltetu egingo zaigu. Baina, kontuz gero, kriantza biologiko honetan beste ardoaz, oxigenoaz, aparte beste hirugarren aktore bat izango dugu. Eta hori izango da legamia. Eta ez beste ardoetan guztitan gertatzen den bezala, matxak berezkoa duen legamia. Matxak bat daukalo asaltzo edo gras antzeko bat purina ditzen dena. Hortan, legamia eta beste mieka gauza itxatxita gelditzen da. Eta gero normalean horrekin egiten da fermentazioa, espontanea denean. Gero egia da, bodegetan, egiten dira beste gauza asko, eta badituztela legami bereziak, ja kultiboak egina, nolabait ere fermentazioa alik eta hobekin egiteko. Baina hemen demagun ardo bat bodegara sartzen denean oraindik eurentzat ez dela ardo. Mustia ditzen diot oraindik. Euren normalean palominoa bildu, fermentazio normal bat egiten dute ardo horrekin, eta ardo hori gelditzen da, alkohol maila oso txiki batekin, ez dakit 11 gradu izango diren edo, eta azidotasuna ere apenas izango du. Beraz, eta txuria denez, tanin horik ez dauka edo apenas dauka tanin horik, hori hor utziko bagenu, pare bat astetan kalteturik izango genuke. Orduan, musti hori gogoratu, ja ardoa egina dugu. Bueno, nik ardoa esango du, bestela esan enteratuko. Egina daukagun palominosko ardo hori, orduan sartzen dugu bodegan. Eta, bertoko jabeak edo, esango du, edo nologuak, ardoaren karakteristiken arabera, esango du, ardo horrekin zer egin. Eta bi aukera izango ditu, bata kriantza biologikoa egitera eramatera, eta bestera jau zuzenean oxidatzera. Eta hortik horrek esan nahi du baita ere, Jerezeko bodega bi atal izango dituztela. Bata kriantza biologikoa egitekoa, eta besteak oxigenazio ardori kolpatu eta iaia akatzeko. Orduan, hirugarren faktore hori legamia izango da, matxak aparte daukan legamiaz, ze bodegara ardoa ja egina sartuko da, eta orduan, ardo txuri hori, 11 gradu dituen ardo txuri edo 11 da 12, ardo txuri tipikoa. Horri, alkohola gehituko diote 15 erdi gradu arte, eta orduan, antza denez, justo oxigenoaren eta enkapetaturiko alkohol binikoa erantzitako ardo horren artean sortuko zaigu legamia berezi bat. Eta hori da Barramedako San Juanen
manzanilla izen ematen diona ardoari. Zola koloretxo bat sortuko da, ardoaren eta oxigenoaren tartean. Eta antza denez, hau da legami beresi bat, mutaturiko legami beresi bat, eta, gustatzen zaizkiola, alkoholdun, alkohol maila, ohikoan baino alkohol maila handiagoa gustatzen zaio, edo alkohola gustatzen zaio, alkohola berez legamiaren produktu da, baina hau badirudi, alkoholarekin ere, alkohola ere jaten duela, eta sortuko da, ardoaren goikaldean hori, manzanilla antzeko lora bat, kapa bat. Eta horrek emango dizkio gerora, ardo honi bere ezaugarri bereziak. Hau biak jerezen eta manzanilletan eta finoetan gertatzen da. Eta hori dauka berezia eta ardo hau, salikornia, Barbadillo bodegako salikornia hau hori zuen bereizgarria. Baina gero, beste kategori bateko beste ardo batzu ditugu. Aipatu dugu bodegetan eta beste esati bat dagoela. Oksidazioarena. Eta hor egiten dira olorosos izeneko ardoak. Hauek demagun, enpertogenologoak, ardo bat ikusten badu ez duela balio izango kriantza biologiko horretarako, ez duela manzanillarik bere, ez duela legamiarik bere superfizian edo bere azaleran sortuko, orduan zuzenean, bodegaren beste aldera pasatzen dute. Eta hor egiten dira olorosoak. Eta honekin ja, esplikatuko dut, Marko Jerezen nola egiten diren kriantzak, hau ere berezia dute. Hori imaginetan eta ikusten duzuena da donzoilo bat, donzoilo. Eta hau da etxeneko mainstream bat. Gero hartuko dugu palo, irakutsiko dizuet palo kortado bat, eta baizen bodega txiki bat, baina donzoilo eta Barbadillo adibidez oso bodega handiak dira. Agian eta donzoilo izango da González Díaz, eta bestea Barbadillo. Barbadillo nik uste Tio Peperen enpresa dela. Hore Madrilen eta badakizu. Gehienok ere, probatu izan baduzue, La Gitana edo Tio Pepe probatuko zenuten. La Gitana ikuste da manzanilla dela eta Tio Pepe fino. Kasualitatez eta tabernetan aurkitzeri baduzue, eman. Olorosoak. Ikusten duzue, 19,5 alkohola duela. Hauek dira, guztiak ere, ze manzanilleri eta finoari izan dugu, alkohol biniko pizkatxo bat botatzen diogula, 15 gradu bitartean, oxigenazioa egin nahi dugunean, zuzenean, alkohol pilo bat botako diogu. Zeratik, alkoholak ere, esan dugu, ardo txuria dela, ez duela bizirauteko ezaugarri bere edo kapasitatean dirik, eta orduan egiten duguna da alkohola kontserbatzeko bota. Zuzenean. Eta hauek 19,5, 20 gradu inguru izaten dute olorosoak. Eta hauek sortzen dira edo kriantza egiten dute biologikoak bezala oso era bitxian, ze hemen Marko Jerezen kriantzak egiteko badute sistema berezi bat. Ez dira guztiak goiti bera egoten, baina badituzte, izaten dira sortzi fila, ez bat abestearen, baina, zuek imaginatu piramidantzeko bat, sortzi nivel, eta azpiko nivelak, horrek izen aldatzen du. Guztia dira kriantzak eta azpikoa da solera. Solera esan nahi du, barrika upel horietan, upel horiek direla
bodega horretako lehenengo kosetxa sartutzeneko kupela berberak direla, solerak. Hau da, gero ikusiko dugu Marqués de Polley ez da jartzen zuen solera 1922 jartzen zuen. 1922, bueno, demagun, 1922 urtean lehenengo usta egin zuten, eta horren urtean 1923 1921 urtean lehenengo usta jaso zuten, ardoa egin, eta bodegan jarri zituzten lehenengo kriantzako upelak, horren urtekoak izango ziren, 1922koak. Hortxe sartuko zuten, pasaden ustako lehenengo ardoak. 1923an beste usta bat egin zuten eta beste ardo kopuru bat egin zuten. Lehenengo solera horren gainean jarri zituzten lehenengo kriaderak. Eta horretan beste usta bat. Eta horrela joaten dira, hori izan dudanez, 8 kriadera inguru edo egin bitartean. Eta zer gertatzen da, prozesu guzti horren atzetik. Lehenengo solera hartatik, aterako zutela ardo kantitate bat, eta gero, urrengo urteko, konturatzen gara sistema hau datorrela estokaje kontu batetik. Urteren batean ez zuten ardo guztia saldu, eta ardoa gelditu zitzaien bodegetan, eta orduan urrengo kosetxa etorri zenean, nola baitere, igual urrengo urtean demanda handia egon zen, eta egin zutena zen urte horretako ardoa, pasaden urteko ardoarekin nahaztu. Sistema bera hori izango da. Beti ardo berri bat ateratzen dugunean, azpiko aldetik, soleratik, atera egingo dugu ardoa. Horrez ere esan nahi du, usta berria, ateratzen dugune ardoa, lehenengo kriaderaekin beteko dugula. Eta lehenengo kriaderan ere, bota bakoitzean, leku bat gelituko zaigu, berriz betetzeko. Eta orduan egingo duguna da, bigarren kriaderatik bete, eta bigarren kriaderan sortzen den leku berri hori, hirugarren kriaderatik bete, eta horrela, dena, total. Urtez egiten den prozesu bat, da, hemen kriantzak 5-6 urte izan daitezke, ardo bate sistema horretan murgilduta ematen duen denbora, eta kriantza biologikoa egiten badu, aterako zaizkigu manzanillak, hauen normalen ez duten besteko denbora luze ematen, batzuk beste batzuk ez, eta igual horolosoak, hauek igual egoten dira, denbora gehiago. Eta nik konparazione antzekotzat, hori aipatuko nuke. Hauen normalen ez dute, dira, kosetxarik ez duten ardoa dira. Eta normalean jartzen dute soleraren azpiko, kupela edo bota horien urtea. Eta, hori, Marqués de Polley, horren txekarreko dizuet, imaginak, Marqués de Polley zera horretan, jartzen du solera kontu hori, 1922koa, hori ez du esan nahi. Ardoa 1922koa denik, baina, esan nahi duena nola bete esateko, zozer txiki bat, geratu izan zaiola beti kupela hori 1922an egin zartotik, eta, nola bete esateko, lehen zegoen ardo horrek nola baiteko berezitasuna edo karakterra eman diola, aspaldi danikoa, ardo berri horri. Eta horretan datza Jerezeko misterioa. Eta hori da olorosoen misterioa baita. Gerora, forratu genituen baita, palo cortado izeneko beste ardo mota beresi bat. Eta palo cortadoak
dauka erlazioa, justo, ardo txuri hori, eurek oraindik mosto ditzen dutena, ardo txuri hori bodegetan sartzen denean, erabaki behar denean batera edo bestea, biologikora edo olorosetara eramatea. Eta orduan eurek egiten dute, baute errito bat, el deslio ditzen dena. Eta hori bai, hortan jakin behar dute, ardo batek aguantatuko duen kriantza biologikoa, edo zuzenean oloroso batera bideratzen badute. Olorosoak esan dezagun dira deskarteak, zeurei grazia egiten diena biologikoa da. Eta, deslio horretan normalean, barrikak eurak, zinik imaginatzen dut lehendik ere, ardoa fermentatzen, ardoa barriketan sartzen dutela, eta orduan ikusten dutela lorerik edo atera duen. Eta orduan barriko horiek markatzen hasten dira. Eta jartzen dizkiete, palitoak. Palito bat biologikora dora, bi palito olorosoetara doa. Eta orduan batzutan izaten dute dudamuda bat. Hori biltzen dira, bai ez, eta erabakitzen duten bitartean, denbora gehiago usten dute, lorerik eta ateratzen basaion, eta orduan egiten dute, printzipioz, bodega biologiko hortara zuzendua dagoen, kupela horri egiten diote beste marratxo bat. Baina marratxo hori, hasierako lehenengo marratxoa ebakitzen joaten da. Eta horretxegatik ditzen dira palo cortado. Eta hori dira feikak dira egia esateko. Hori bidira dudamudatan, hau bat bestera, eta antza denez, ardoa biltzen zaie hor entierra da nadie. Eta orduan berriz ere hau feniziarra dira. Eta nola botako dute ardo bat. Horrentxu dira hauek, feikak diren ardo hauek dira, Marko Jerezeko estrellita. Eta garestienak, eta antza denez, aroma eta ezaugarri beresienak dituzten Marko Jerezeko ardoak. Marketinga den, benetazko kontu eta sari garen, hori ja bakoitzaren poltsikoaren eta bakoitzaren gogoen eta eritzien araberako izango da. Baina egia da, hortan ere jolasten dutela. Palakortada dauka amontillada duen antzeko kontua, amontillada ere berez, amontillada dira kriantza biologikoa ez dutenak. Igual sartzen dituzte kriantza biologikoan, baina ikusten dute, mantzanilla hori, lore hori, legami kapa hori, galdu egiten dute, eta ordan zuzenean, ezin dutenez, kriantza eta, solera eta kriadera kontu hori kaltetu, zuzenean kanporatu egiten dituzte, bodegaren zati horretatik, kriantza biologikoaren zati horretatik, eta olorosoen bodegara sartzen dituzte. Eta orduan egiten dira, jarretzen dute oloroso batek egingo luken bide guztia, baina, berez biologikotik datorrenez, horiek deituko ditugu amontillados. Antzekotasuna ditu gehiago, igual manzanilla batekin. Baina kolorea eta beste kontu batzuk igual olorosoarekin baditu igual, oxigenatuz joten da, eta hori ere kolorea bera aldatzen dio. Orduan, hortxe, amontilladoa da zenez erdiko zera hoi, orain palo kortadoak atera direnean, antzeko kontua, baina ezberdina. Eta hor palo kortada hauek, nahiko gazteak dira, gazteak dinote, palo kortadoko kontua hau, ez dela hain aspaldiko. Lau ardo moten artean, gehiago daude, baina batez ere merkatu ingelesari begira, palo kortadoa da gaztena, ez gaztena, baina estilo bezala, ez ditu izango 10 urte baino gehiago nik uste. Beti egon dira palo kortadoak, baina orain ateratzen dute ardoa balitz bezala. Eta, hortaz hitz egiten ari ginenez, hartu genuen palo kortadoa zen garestiena, dudipare. Ikusten duzu gainera, 20 urteko kriantza egina zuela sistema horretan, kriaderas y soleras,
eta 121 graduko alkohola zuela. Bueno, hauxe izango zen kontutxoa, ezta? Gero egia da baita, azkenengoa, hortxe zegoela Marquis de Poley, baina hau etzen Kadizkoa, hau Montilla Morilesen, eta Montilla Moriles da Huesca ez, Huelva, Huelva, Onuba, ezta? Onuba, batzuk feniziarrak eta besteak erromatarrak. Poley, Montilla Moriles eta hauek Huelvakoak. Eta hau baizela amontillado bat, baino matxa, hane Huelvan eta Kordoban bezala, PX izango dute matxe ohikoena. Eta honek esan nahi du, askotan ere, PX hauek, pedosimin eta hau, erabiltzen dela beste ardo batzuk eta goxotzeko. Ardo hauek katetarako oso katxondua direla. Ze batetik bestera usaintzen ditugunean asko aldatzen dute perfil aromatikoa. Hauan igual ezen beste, baino sudurrean bai, asko. Eta ezberdina da, ezberdina da lehenengo olorosoa usaindu. Eta gero manzanilla eta gero olorosoa. Asko aldatzen dizkigu, munni oro, ardo bakoitzaren aromak. Eta, hori katetarako eta Marko Jerez oso katxondoa da, oso divertigarria da. Igual beste ardo guztiak ez dira divertigarriak. Goxoagoa bai hauan, hori izango lute alde ona, baino nik uste katetarako, olako kata baterako, normal baterako, jendeari egia da ez eskila gustatuko, baina ez da dizut, aroma kontutan eta oso divertigarria dira, jolasteko eta... Eta, hau, Marko Jerezari buruzko kontutxoak, hauek oso zera korapilatxoa da, egia esateko, enologiaz edo ardoa nola egiten den ongi jakin behar dugu, gero, hemengo ezaugarriak eta ulertzeko zergaitik ezberdinak egiten diren. Baina, zete dizute, hemen merkataritza kontzeptu bat dugu, honen atzitik, aspaldinatik, etorriko segun ziurrenik merkataritza kontzeptu bat, eurek ere merkataria dira, orain dela 3.000 urte baino lehenagotik, eta ardotan esan behar dugu, eta ez naiz inoiz ontaz hau errepikatzeaz nekatuko, inoiz nekatuko, ardoaren atzetik kontu historiko eta ekonomikoak daude. Eta horretxegatik ditugu, berez fruta baten, mustio baten, fermentazio bat izango litzatekeen edari batetik, hainbesteko teknika ezberdin edo hainbesteko mota ezberdin. Faktore ekonomikoek susan dituzte guzti horiek. Eta hemen ere alakotxe kontutxo bat dugu. Marko Jerez ziurrenik bere garaian Ingalaterran arrakastarik izan ez balu, gaur egunean elitzateke existituko, bere garaian Robedan desagertu ziren bezala. Eta jugakoak nik uste tradizioarengatik ematen dituztela ardo horiak, Van Jon, ez dakit jen edo jon, batan gaztea eta bestea horia. Baina tradizioarengatik ziurrenik, ze juga alpe aldetan eta nahiko leku, ez dakit, aislaturikoa dirudi. Jerezen, Ingalaterrak izan zuen errua, komatxoen artean, eta ingelesei esker, heldu zaigu gaur egunen arte, sherry izeneko hitz horrekin. Bueno, onarte, Aste Santuko prozesio horien artean aurkitu dezakezuen divertigarria esatean niko, baina hau ere bidotxorra dira.
beti esango dizuet sukaldatzen zaudetela audio bezala jartzeko, ze imaginek eta badekizu normalen ez dut askorik jartzen, katakako tonteria eta horrela, eta horre pizkatxo bat boteien etiketak eta ikusteko besterik ez duzuela erabili behar. Kuriositatez alako bat erosi nahi izkero, Bizatez dut, Euskaldunako enotekako Antoniorekin egiten ditugu kata hauek, eta bertuan argitu ditzakezu, nik hemen aurkezten dizkizuedan, ardo guztiak. Beraz, ojo al Kristo eta urren artio!